Gaztetxonek ja bere 20 urteak bete ditu, baina bueno, gure historia ez da hasten duela 20 urtetik. Gu auzoan beti ibili garen gazte batzuk ea, eta duela 4 urte ikusi genuen, pues, hasi beharko ginaketela, mintzat, gazte mugimenduan parte hartzen, eta non baino beto auzoko gaztetxean. Sartu ginean leta banen, bere momentuan gazte asamblea ez zegoen, eta pixkanaka, hasi ginean biltzen, eta hori duela 3 urte, ez? Hiru Bai, urte duela ena, bai. gazte asanblada berpiztu genuen, eta hortik aurrera, pues, pixkanaka, Hiru ez urte hauetan gauza dexente egin ditugu, baita bueno, gazte asamblearen ideia izan zela Intxaurrondoko kofradia sortzearena. Uda partean hartu genitun goiko jaiak, zen azkenean, bueno, gure filosofia da ez bakarrik gaztetxean lerrotzea edo borroka, ez? Auzoan pixkat nabari eukitzea gu gazteria bezala nabaritzea pixkat, pues hori, jaietan ere gaudela. Ikusi genuen Donostia krisialdian zegoela edo, kulturari begira, bueno, eraitsi berri duten kortxoinea eta berritu nahi ez duten txantxarreka horrekin, pues, ikusi genuen beharrezkoa zela, Letamanek beste bide bat hartzea, edo bide berri indartsuago bat hartzea, eta kurtsoa hasi genuen pixkat bueno, nahiko indartsu ez, auzolan egun batekin, hori irudikatu nahian ez, urte berri bat zela, aro berri bat, eta hemen ginega pixkat indartsu eta hori erakusteko nahian. Datorren urteak begira, ba, ikusten da hausnarketa prozesu bat egitea gaztetxearen inguruan, badakigun nora jo nahi dugun, baina ze filosofiarekin eta Bai. pixka zehazteko eta proiektu honi indarrei emateko. Naiz eta gaztetxearen tamaina mugatzen dituela proiektua, gazteriaren ilusioak ere, bueno, handitu dezake proiektu txiki bat. Letamanen bizirik!